Erromako hiriak, hiri erromatarretan edo urbs, agintarien eta administrazio publikoaren egoitzak zeuden. Bai eta ekonomiaren gune nagusiak ere. Eta hor egiten ziren artisautza. Eta merkataritza jarduera nagusiak. Hiri erromatarrek oso antzeko egitura zuten. Lau angeluko oinplano batean, bi kale nabarmentzen ziren. Kardoa, iparralde hegoalde noranzkoan. Eta dekumanoa, ekialde mendebalde noranzkoan. Bi kale nagusi horiek, plaza batean gurutzatzen ziren. Foroan, alegia. Foroa bizitza publiko eta sozialeko erdigunea zen. Hirietako kaleak solatuta zeuden, baina, zikin zeuden. Hiri guztiak harresi batez babestuta zeuden. Eta foro bat, eta era askotako eraikinak zituzten. Eraikin publikoak, basilika, kuria, erlijiosoak, tenpluak, aisialdirako eta ikuskizunetarako eraikinak. Termak, teatroak, anfiteatroak, eta abar. Eta oroitzapenezkoak, garaipen arkuak, zutabeak, eta abar. Erromatar foroan ospakizun garrantzitsu guztiak egiten ziren. Prozesioak, desfile militarrak, erlijio ofizioak, eta bilera politikoak.